Arratsaldeon guztioi. Gure fedea, Jesusek aukeratu zituen ikasle haien fedea eta testigantzan oinarritzen da. Horregatik ospatzen ditugu apostoluak eta hartzen ditugu zaindaritzat. Santiago apostoluaren oroitzapenak gure fedea indartzen laguntzen digu. Jesusi jarraitzeko asmoa berrituz eta testigu izatera bidaliz. Apostoluen fedean oinarrituz eman diezaiogun hasiera ospakizunari. Kristorekin gu fede bera, bata jo bera, bera jainkoa, jaunen jauna, guztion aita. Korpus batean, zati asko bihotzez bat, espiritua bat eman digu jainkoak. Argatik gora diogu, Kristorekin gu fede bera, bata jo bera, bera jainkoa, jaunen jauna, guztion aita. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin, zenide maiteok, isilean jangoikoaren aurrean jarri eta eskatezaigun evangelioaren grazia berritzailea, Eukaristia hau ospatzeko presta gaitzan. Jesus jauna, hilen arteko lehen semea, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, bekatuaren eta eriotzaren garailea, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, geure piztuera eta bizia, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri, hain handi eta eder zaitugulako, gora zu, bedenkatua zu, gorespen zuri, auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoikoa eta guztialduna, jauna seme bakar Jesukristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Zubakarrik santua, zubakarrik jauna, zubakarrik goigoikoa Jesukristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Egin dezagun notoitz. Jainko alguzidun betierekoa. Santiagoren odol isurtzeak zagaratu zenituen apostoluen lehenengo evangelizatzaile lanak. Egizu, zeure elizak, haren zaindaritzaz etengabe indar berriturik, sendo iraun dezala haren testigantzaz. Eta geure herriek leial jarrai dezaiotela Kristori, mendeen azkenerainok. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen egina liburutik. Egun haietan, apostoluek aginpide handiz egiten zuten Jesus jaunaren biztueraren aitormena, eta jendeak oso estimatuak zituen guztiak. Mirari eta kintza harrigarri asko gertatzen zen herrian apostoluen eskuz. Batzar nagusiaren aurrera ekarri zituzten apostoluak,
eta apaiz nagusiak esan zien. Ez algeri zuen zorrotz agindu, ez irakasteko Jesusen izenean? Zuek berriz, Jerusalem osoa bete duzue zeuen irakaspenez. Gainera, gizon horren heriotzaren erantzunkizuna geuri leporatu nahi diguzue. Pedrok eta beste apostoluek erantzun zuten. Jainkoaren esana egin behar da aurrena, ez gizakiena. Gure arbasoen jainkoak piztu egin du zuek egur batetik zintzilik hil zenuten Jesus. Jainkoak goratu egin du bere eskuinaz, buruzagi eta salbatzaile eginez. Israeli bihotz berritzea eta pekatuen barkamena emateko. Geu gaura gauza hauen testigu, geu eta esaneko zaizkionei jainkoak ematen dien Espiritu Santua. Erantzun honek beren honetik atera zituen batzarkideak, eta egin nahi zituzten apostoluak. Eta Herodes erregeak espataz hilarazi zuen Joanen anaia Santiago. Jaunak esana. Osoa egiozu irrintzi jainkoari. Erruki begiku jainkoa eta bedenka gaitzala, agerri ezaigula aurpegi argia, ezagut esaten munduan zure bidea, nazio guztietan zugandiko salbamena. Lurrosoa egiozu irrintzi jainkoari. Postu bitez kantari nazioak, zuzentasunez bai dituzu gobernatzen herriak, eta gidatzen munduan nazioak. Lurrosoa egiozu irrintzi jainkoari. Lurrak bere usta eman du, jainkoak gure jainkoak bedeinkatzen gaitu. Bedenka gaitzala jainkoak, izan diezaiola begirune mundu osoak. Lurrosoa egiozu irrintzi jainkoari. Aleluia, aleluia, Gure Elizaren izar dirdaitzu Santiago apostolua, bakean dago zure gorputza, gure artean bizi da zure aintza. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aitza zure jauna. Aldi hartan, Zebedeotarren ama hurbildu zitzaion Jesusi bere semearekin eta aurrera nauzpeztuz eskari bat egiteko. Jesusek galdetu zion, zer nahi duzu? Eta hark, agindu ezazun nire bi seme hauek eser daitezela zeure reinuan, bata zure eskuinean eta bestea zeure ezkerrean. Eta Jesusek ez dakizu ezer eskatzen duzuen, gauza altzaretenik edan behar dudan kalizetik edateko? Erantzun zioten, bai, gauza gara. Jesusek orduan, nire kalizatik edan, bai, edango duzue, baino nire ezker eskuin ezartze hori ez dago nire esku inori ematea. Nire aitak norentzat prestatua duen ari emango zaio. Gainerako 10 hori entzutean bizikia zerretu ziren bi anaiekin. Baina Jesusek dei egin eta esan zien, badakizue herrietako agintariek menpean hartzen dituztela herriak, eta handikiek beren agintea ezartzen dietela. Eta beti izan horrela zuen artean, ez beti izan horrela zuen artean, baizik eta zeuen artean handi izan nahi duenak, izan bedi zeuen zerbitzari.
Eta zeuen artean lehenengoa izan nahi duena, izan bedi zeuen morroi. Gizonaren semea ere ez bai da etorri zerbitzatua izatera, zerbitzari izatera baizik, eta bere bizia askoren ordaintzari ematera. Jaunak, esana? Eskerra zuri, jauna. Santiago apostoluaren eguna edo bezpera ospatzen dugu gaurko honetan. Espainiako zaindaria dugu gaurko honetan. Santiago apostolua bezala ezagutzen dugu, baitare Zebedeoko Santiago edo erderaz esaten dan bezala Santiago el Mayor, Juanen anaia. Santiago izen zan oso pertsona importantea Jesusentzat. Badakizue, 12 aukeratu zitula apostolu bezala, baina 12 horietatik 3 aukeratze zitun misio importanteetako. Getsemanirako eta 3 momentu desberdinetako behaiek antzeuden Jesus eta 3-ak. Santiago, gaur ospatzen deguna, Juan eta Pedro. 9. mendean, hezur batzuk bilatu ziran Santiagon, Santiago de Compostelan. Eta hezur horiek tratatu eta aztertu eta gero, Elizak, atxe santu batek, Paulo laugarrena edo segarrena ez nago oso ondo, ez nago oso ziur, harek konfirmatu zituen Santiagoren hezurrak zirela. Eta nola iritsi ziran Santiagora? Jesus hilda gero badakizue apostoludanak misio bat zutela, berri ona mundu guztian zabaltzea. Santiagok ere misio bat izan zuen, eta juntzan herri-zerri, hiri-ziri, eta iritsi zan, edo bialdu zuten Hispanira, garai hartan. Garai hartan, Galizi inguruen zeuden pertsonak ez zuten ondo hartu Santiagoren presentzia. Fama ona ez zuen edo hala zabaldu zen bere fama. Orduan Santiago area iritsi zenean, hango pertsonak burruka baten ondoren bialdu intzuten Jerusalem aldera, edo behintzet Hispaniatik kanpora. Berak sekulako nahi politia zuen jainkoaren berri ona zabaltzea, baina ezin izentzun Galizin, ezin izentzun Santiagon hori zabaldu. Burumakur juntzan, etorri zan bidetik, eta etzekin zer egin, eta Zaragoza inguruan Ama Birjina agertu zitzaion. Gaur egun Ama Birjina ezagutzen duguna. La Virgen del Pilar. Are, Santiago, buelta nahi zan, eta are Ama Birjina azaldu zitzaion, eta animoz bete zuen, eta hortik pixkat bera ere buelta eman zuen, ezta? Juntzan, Hispaniatik, eta bere helburua zuen berriz, Israel edo Jerusalem. Antzegoen oraindik Herodes. Herodesek esan zion, bai, etorri honea, nik lagunduko zaitut, nik emango dizut nahi desuna, eta ala juntzan. Ala juntzan, eta Herodes horrek trampa bat luzatu zion. Etzan laguntzeko gonbitea, hiltzeko gonbitea izan zuen. Iritsi zenean, Herodesen aurrera, Herodes hartu, harrapatu eta hil egin zuen.
Hil eta gero, bi lagun handi, han zeudenak, esaten da tradizioa esaten da, hil eta gero, bere gorputza hartu, eta bere gorputza eraman zutela Santiagora. Horretxegatik, 9. mendean, topatzen dira beren ezurrak. Gaur gure jangoikoari eskatzen diogu, Santiago bezala euki dezagula nahi hori, jangoikoaren berri ona zabaltzearen nahia. A modo de resumen, la vida de Santiago es muy intensa. Muere Jesús y él sale de Jerusalén y llega hasta Santiago de Compostela. Allí no es recibido. Y vuelve hacia Jerusalén, en donde le llega la invitación de aquel entonces emperador Herodes, diciéndole que le iba a ayudar en todo lo que necesitaba. Pero esa invitación no era una invitación para una ayuda, sino para una invitación a la muerte, y así lo lleva a cabo. Herodes mata a Santiago, y dos buenos amigos, sabiendo la inquietud que tenía Santiago de proclamar el Evangelio en Hispania, cogen ese cuerpo de su amigo y lo llevan, como deseo que tenía en su interior, a que resida en donde no pudo residir, que era en Santiago. Por eso en el siglo IX se encuentran sus restos. Pues hoy pedimos al Señor que Él nos dé ese querer expandir esa fe que nos mueve a cada uno de nosotros, ese querer proclamar a todas esas personas cuánto nos ama el Señor, ese querer proclamar que el Señor quiere estar con cada uno de nosotros. Zenide maiteok aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jauna, sinisten dut jainko aita bakarra, zeru lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakar Jesucristo gure jauna. Espiritu Santoaren egite sortu, eta Maria Virginagatik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratu izan zena, infernotara jaitsi, eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo, eta jainkoa egiten guztionaren eskuinaldean jarri dagoena. Handi biziak eta epaitzera etorreko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santo Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Sinisten dut jauna, sinisten dut. Otoitz egin dezaiogun zenideok apostoluen fedean oinarritu nahi izan gaituen jangoikoari, eta eska dezaiogun denon alde. Elizak altxor bezala gorde dezan apostoluen predikaziotik jaso zuen fede eta leialtasunez, hotzegin diezaiela belaunaldi guztioi. Egigun Otoitz, jauna zure maitasuna abestuko betiren beti, gure herriko agintariengatik haren erantzukizuna eskuz zabalen eta lagun hurbilen urkoari zerbitzatuz bete dezan. Egigun Otoitz, jauna zure maitasuna abestuko betire beti. Apostolu martirien antzera, pertsekuzioa jasan eta bere odola laur isurtzen dutenen kristauen alde.
Oien testigantza biziak denon fedea suspertu dezan egigun otoitz. Jauna zure maitasuna abestuko du betiren beti. Gu guztiogatik, gure inguruan eskutatzen diren jainkoaren altxorrak deskubritu ditzagun egigun otoitz. Jauna zure maitasuna abestuko du betiren beti. Gure salbatzaile zaren Jesus jauna, zuk dei egin zenion Santiagori, zareak utzi eta jarrai dezaizun. Entzun gure otoitzak eta sendatu geure borondatea, bera bezala zeure deiarekin leial izan gaitezen. Errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Edeinkatu azu jauna, zure eskuzabaletek hartu dugu orain ekarri zugun hogi hau, lurra indarrak eta gizakeren lanak sortua. Hau xingo zaigu, betiko zorenaren hogi. Bedeinkatu azu jauna, orain eta beti. Edeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletek hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxon indarrak eta gizakeren lanak sortua. Hau xingo zaigu, betiko zorenaren edari. Bedeinkatu azu jauna, orain eta beti. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza auzoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa oresteko eta gizakia salbatzeko. Jauna, Kristoren kaliza edaten apostoluetan lehengoa Santiago izatea nahi izan zenuen. Haren festaburua ospatzean garbi gaitzazu zeure semearen nekaldiko bataioa salbagarriaz. Sakrifizioa atsegingarria ezkandez diezaizugun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jauna gandauzkagu, ezkerra jangoiko gure jaunari. egokida eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri ezkerrak matea jauna eta guzti santu jainko alguztidun betiereko hartzain horri. Santiagok testigu kutionak iragarri zuen, zure semearen eriotzatik eta piztueratik datorren erreinua, eta bera izan zen apostoluetan lehenengoa jaunaren kaliza edaten. Haren gidaritzaz eta zaindaritzat gordetzen da sinismena geure herrietan, eta zabaltzen lurrozoan. Ura dute luge lagun erromez doazenek, azkenean zugana heldu arte, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, jauna, aingero guztiekin batean, orain eta beti gorezten zaitugu fedea palez abesten dizugula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerura beteri dauzka, zure dizdira, osana zeruko goienetan, bedekatu jaunaren izenean datorrena, osana zeruko goienetan. Santu zera bai jauna eta diren guztiek ematen dizute behar den gorezpena. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez eta Espiritu Santuaren indarrek zeuk biziarazten dituzu guztiak eta santutzen. Eta zeuera izara beti eta beti zeure herria biltzen eguzki alde batetik besteraino. Opari garbia ezkein dakizun. Apalik, beraz, jauna eskatzen dizugu, egin ditzazula santu zeure espirituaren indarrez oparitarako ekarri ditugun hogi ardauek. Zeure seme Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen. Misterioek berak egindurik egiten ditugunez gero.
Berak saldu zuten gau hartan, ogi hartu eta zuri eskerrak emanez, bedenkatu zuen, zatitu eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, zuri eskerrak emanez, bedeinkatu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau, nire, oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zarela jauna, zuberreziona. Horregatik jauna guk, zeure semearen ekaldi salbagarri eta hilen artetik piztea eta zeruratzen miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula zuri eskerrak emateko eskintzen dizugu sakrifizio bizi eta santu hau. Begira jauna zeure elzaren eskintza honi eta ikusi eskintza honetan, zurekin baketu gaituen Jesukristoren oparia. Egizu jauna zeure semearen gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik Jesukristorengan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari, zeure aukeratuekin zerura iritsi dezagun, lehengo Maria guztiz doatxua, jangoikoaren ama beti birginarekin, haren zenar Jose Santuarekin eta zeure apostolu eta martiri santuekin. Gaur batiz bat Santiagorekin. Eta santu guztiekin, badakigu hauen bitartez zeure laguntza izango dugula nonai eta beti. Guzurekin baketzen gaituen opari hau izan bedi jauna, mundu guztiarentzat bake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian bete ezazu sinismenez eta maitasunez zeure eliza. Zeure zerbitzari Francisco gure aita santua, Fernando gure gotzaia, eta gainerako gotzain eta elizgizon guztiak, eta zurea duzun herri osoa. Aita guztizona erakarri zuregana mundu zabalean manandorik dabiltzan zeure seme alabak. Hildako geure zenideak, eta mundu honetatik zurekin adizkide joan diren guztiak. Arritzazu bihotzonez zeure zeruan. Guk ere sinisten dugu zeure aintzaren zorion betea izango dugula betiko haiekin batean. Jesukristo gure jaunaren bitartez, bere honen eskuz ematen dizkiozu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztidun horri Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezakon. Gure aita, zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, eto bedi zure erregua, egin bedi zure naia, zeruan bezan urrean ere, emaen guzua, egun honetako ogitea, barkatu gure zorrak, gure zorgunei, barkatzen bidegun ezkero, ez gaitazu zitetan digane gortzen, baina atera gaitazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik emaguzu pakia gurugunotan, zure errokiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela. Zurea duzu eteketzat, Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, neure pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea. Eman batasuna, erreg bizi behizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea alkarri.
Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, emai. Hemen jaungoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi inor bere etxean sartzeko, baina ezazu ditu bat eta zuzaz bana ez. Jesus maite azen, azken afarian, bera eman airi, ardota ongia, guretza zelari, hiltzeko aurrean, maitasuna zeukan, bihotza mendean, gurtu zagun beti, Jesus jainko jauna, sakramentu hontan, gurekin dagoena. Apostolueri minez esan die, ni gaur saldua naiz, bihar hilko naute, aitaren ganako, denbora zait bete, ona orain zenbat, zaituztedan maite, urtu zagun beti, Jesus jainko jauna, sakramentu hontan, gurekin dagoena. Egin dezagun otoitz. Eskerrak ematen dizkizugu jauna, Santiago apostolu eta geure zaindariaren festaburua ospatzean pozik hartu ditugun doain santuengatik. Ura laguntzaile dugula, zaindu gaitzazu beti zeure babespean. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta bedeinka zitzatela jangoiko alguztidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Ezkerra Zeruko ama, Izar argi, zugan afatoz pospozik, zeruko ama, izar argi,
Zuganagatos posposit, gure irotza hartu itzazu, gorde gaitzazu zerutik. Zure bihotza hartu itzazu, gorde gaitzazu zerutik. Eskerrik asko, etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jauna lagun bihar elkar ikusten dugu arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.